Akizu zer pasaz ezagun, Maria Luisan aiztia zertxean joan gintzen nian, bautizetan joan gintzen nian, ez oskun itxi, zerak abadiak eixan zertxean, eulizega zan busturi nango ize, ez zaldian hasi eta oinez busturera ino, burizega zondatute, guk letxeruegaz manura arte eta manurtiko oinez araitzera, eta ondatute. Eta Elixan sartut ongin zen, eta bota zuzkun brotkan goa. Eta zuzkun haunio, dino pekartu endaula turtetako inmediatamente. Eta zotzeko jaune, ez tozu lertan, papeta gauz, eta begira Elixpian egon biharrean, Elixan sartu gara, aparkatu zua. Ui, zirik, zirik. Zelau gauzak ez da? Zelau gauz. Ume ondino bautiza barik egualako. Bai, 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 haitzen tamen pekatu edalata. Bai. Bai.